Joseba, ongi etorri txapera. Bai, eskerrik asko. Bueno, joan den astean balentria bat egin zendun, lehenengo aldiz triatloi bat egin zendun. Zumaian, zelan joan zen proba, Joseba? Ondo, egiz esan da borobil. Baina, bueno, hor, bai, azpimarratuko neke, inzenun, ingeben, hau da, talde lan bati da, azkenean atxintzika da triatloi egokitua, dana talde oso bagara, eta eure barik ez dago ezer, eta eure barik ezingo neke ezerrin. Orduan, ja, aldez horretik eskerrak, baina bai, ondo fanzan, gutxi gora bera dana aurrikusitako moan, azkenean sekula triatloi batin baik eguen ez, eta horrek dakarren antolakuntza danak, aurretik, finik izan gen karpa bat guretako, zela sartu hipokampian, bestelako zila baten itxasora sartu, urten, transferentziak zelain, hau da, dana zan lehenengo aldiz, hori bebai entrena hau edo proba hon bihar izan du, eta egunean bertan, egisa izor, urten zan, nik uste dut sekula baino, eta gualdixa lagun, oso ondo, eguna garo bila. Bueno, proba erdien uste dut eukizen duen hor momentu bat, zalantza edo, triatloia usteko zorian edo egon zinen? Ez, usteko zorian ez, sekula ez. Osea, nik bukatu ingonen, bai ala bai. Baina bai, momentu askotan, azkenean, nire desgaitasunatik, ez, bastante sufritzen dut ez bakarrik kirol esfortzuatik, baizik eta kanpoko bestelako egoeratik, temperatura aldaketatik, eta auta bestia. Eta adibidez, bastante izorra noztan itxasotik urten nintzanean, azkenean nire gorputzeko temperaturia bajaiten doia, eta janbaikean hasi nintzanean, lehenengo 8 kilometruak edo, hotzotzian oian ondiok. Eta berotu artean, gaina justu aldapa onditxa marra tokaien zen, eta hor bastante gaztau nintzen. Eta atletismoko zilean, esfortzu oso onditxa tetraplegia duen ondako, atletismoko zilea. Eta hor eukinen, en plan, esan duzula, ostia, baina ez, ondo, bukaketako, zalantza barik. Bueno, Joseba, esan behar dugu, zuk tetraplegia dekozula, eta, Espainiako Federazioak esan dugu, zure lesio mainarekin, inork ez duela egin munduan triatloirik, zu izan lehena? Bai, hori da, gura nahi bozu pilo bat azalduko dut da, nik nire lesioa da C-lau C6 nahi hau esan cervical lau eta cervical 6 ez, hori nire lesioa da altua, oso altua, tetraplegia. Eta gure jakitasun danakin, atxintzika triatloi egokitutik fanginean abilezera Espainiako txapelketara, hori 2021 batean, galdetu ingeben ez, zela da hori hau, porque gupe barrixa ginean eta ikastean nahi geben, eta hori dana. Eta konturatu ginen, gu gekixela eure baino gehiago, hau da, tetraplegia dun bat, etzela egon inoiz, duatloi edo triatloi bat iteko proba horrek pasaiteko, 5 mediko onzian erekin, eta azterketia pasa guztian, egixari zor, nik uste dut, eurak gehatu ziela piti bat en plan, bueno, hau bastante valientia etorri da, baina ikusiko zer dan duatloi eta triatloi bat, eta bere desgaitasunakin edo bere lesioakin kostako xako edo ezingo dago igual. Eta gehatu zian bukara arte, bukatu nuen, gehatu zian harrituta, eta gu galdetu ingotza, baina, ez dau beste tetraplegia daunik edo, eta begiratuko. Eta hostian, konfirmauzkun, baietz, ni nintzala gaur egun, mundu mailan lesio altuena dakon pertsonea triatloi bat egiten edo india bena. Bueno, esan bedazuk triatloia egin baino lehen hau duatloiak egin dituzula, baita, herri lasterketak ere, bertan hasi zinen, zelan izan da evoluzio hori, Joseba? Bai, hori da hitza ez, azkenean evoluzioa izan da. Ni hasieran hasi nintzen janbaikakin. Janbaikakin hasi nintzen lasterketa herrikoiak edo popularrak egiten, pelentzi beragarako lasterketia, antxintxika kantolaketan da bena izan zen lehena. Eta hortik, poliki-poliki, hasi nintzen gogorketan, injarra hartzen, arnazketia beba, horregatik atxintzikatik nahi duena bultzatu denporanean kirola, osasuna eta integrazioa, igerten nintzen geroz eta hobeto, kirola inalaz. Eta leheneko erronka hori nik gainditutzat jone benian, zen, atletismoko zilekin probatu, duatloi batera gerturatu ahal izaneken, beti be, ez da izan sekula helburua duatloi bat edo triatloi bat bukaketia edo ikia, baizik eta rehabilitazio moan edo izatea onerako tresna bat, kirola. Eta atletismoko zileakin lortu nuen poliki-poliki bai itxura baten ibiltia, lehenengo duatloi atorre zen, gaina abilezen, Espainiako txapelketara aurkeztu ginen, eta esan dut moan, bukatu gehen, oso baduz horri irudi batzu, gainak ez ton eurixa parra diain jozkun,
izan zen kriminala. Baina bukatu geben. Eta hirugarren erronkia zen ura, eta hori azkenengo urte honetan ibili naiz. Eta hori bebe erronka bada, esatik berriro oreka hori manteniu, ikasi berriro igarixan, bilurra kendu urari, azkenean, eta poliki-poliki, azkenean triatlera joga. Ura, janbaika, bizikletan, txirrindularitzan, eta atletismo bebe. Ibilaldexa poliki-poliki, azkenean. Eta horren atzean zelako entrenamenduak eta dauzen, Joseba, nik ikusi dute zirudiak, zu piztinan entrenatzen eta, zelan hasieran, Ainhoa entrenatzailearen laguntzarekin eta, azaldu pizkatori, hor segulako lanketa eukin duzu, barriro ikeriketan ikasi egin behar izan duzu, ezta? Bai, dana, ikeriketan ikasi, arnazketa zainketan, flotabilidadia zaindu, porque hori ez, lehen zaute moan nire giarrak, goixan dakoten giarra horreikin inbiot dana. Hasi lekurainoa jau, jan, kirolait, transferentziak, denporadanien berdinak egin biot. Orduan, entrenamentu horreik bideratuta dauz muskulo horreik puskat aldan da gutxen sufru egin. Ainhoak piztinan, izan da poliki-poliki hasieran flotadorea bastantekin, niri denporadanean eusten, poliki-poliki fanginan flotadoriak entzen, oreka hori janik mantenen jenen, noiz ja nik bakarrik gai nintzen, nik bakarrik igari egiteko, eta ja seriak hasi ginen egiten, resistentzia ordu bete segido igarixan, kilometro eta piku igarixan, eta hola poliki-poliki. Errez esaten da, Joseba, baina motivazioa nondik ataraten dozuzuk? Bueno, beti izan ez buru gorxamarra ez. Ez, baina motivazioa azkenean, bizimonetan norbeak ez pau egiten, ez da hori norkiten norbeatik, eta nik, ez dakiz, hori honez hori txarrez, iztripu hori ukinen, eta toka izan nire bizimodu egitea. Orduan, etxean gehaketan baldin naiz, ez dakot ezer. Orduan, erronka barrixa jartia motivazioa da niretako, eta jendeari lagundu alizatia be bai, oina txintxikati baitzen moan ez, gurpildun zilak, janbaikak, proba nahi edo alizate horrekin ez. Hori niretako motivazioa da, adibidez Alfonso Enzana gurekin ikustia zelako posik, zelako motivazioa dan behan dako nahi horrek pilak argaien dozt eta gogoa motioz jarraiketako. Zuke, Joseba, ez dakit, lezinoa eduki eta lehenengo lasterketarako bideo horretan adibidez, hor pauso asko eman behar izan zenduzen, ezta? Zelan joan zara pauso horrek emoten, azken urte hauetan? Gutxi gora bera lehen esatzutena, pauso horrek izan dira poliki-poliki. Lehenengo txirrindularitzan, hor Murtziako txapelketara fan ginen, eta txirrindularitzan hasi ginen, lehenengo pausua, bigarren pausua atletismoko ziren, eta hirugarren pausua igarixan. Triatloiai begira zabitz, galderi egiten. Bai, orokorrean dinot, zuk zure burua zelan ikusi dozu, ez? Evoluzio horretan erronkak jartzerako orduan, ez? Erronkak eura datoz banan-banan. Nik egunero dakot erronka bat, egunero iratzerten izenin egunero dakot oztopo bat edo egunero dakot traba bat. Orduan, horreik gainditu inbiot. Osea, geldi gagaketan manaiz, begira gagaketan manaiz, atzien gagaketan naiz. Orduan, beti nabil sortzen, gauzak inventen, aurrera egiteko. Bai atletismoko zilan edo janbaikian, sekula inbariko gauzak dakotin ja. Hau da, ez dian existiten gauzak. Tik ez daute tetraplegiadun baten dako olako tresnarik, inal izateko. Orduan, guantiak inventauen biot, aruak inventauen biot, zintxak inventauen biot, zela, ez dago ezarrin ja. Orduan, egunero, gaitz, sormena lantzen. Zuri entzuten, Joseba, ikusten da materialak tekola garrantzi handia. Kirole egokituan, janbaika, esan duzu, ez dakigu, apur bat, ze ezberdintasun dago adibidez aulkien artean eta? Janbaika da txirrindularitzako esatisa, eta atletismoko zilia, irudian ikusiko zuen, da gurpildun zila bat, baina aurriendako beste gurpil txiki bat, eta hori doia fijo, denporadanean, hau da, emuten noian bitxartean aurkixa ez dixen ezker zuen jun. Eta, ez dako besterik, janbaika, txirrindularitzako, hori da bizikletia ez da aulki bat, eta bestia da aulki bat, atletismoko aulki bat. Aulki bat. Eta gero igiriketarako ere, erabili behar izan dituzu, ez da eskuetan? Hori da, ferula batzuk jartzen dut, hori nik eskuak itxitea egiten dut, eta uran temperaturiak inartzen itxitexat.
injarrakin itxi geixat eta kantzazioakin geixau. Orduan zabali manteniu alizateko ferula batzu jartzen dut, eta ferula horrekin eskuan oia zabalik. Osea, ez da pala bat horri garexan iteko forte baizik eta da nire bihatzak edo eskua zabalik eukin eixen. Esan duzu talde lana izan dela, triatloi hau bukatu alizateko talde lana horre gondala atzean, azaldu apur bat, nor dago horre zuri lagunketan? Bueno, hasieran hasi ginen, triatloi egokitua, atxintxika ja beha berez, ja urte mordoskoa da, ez? Ja 20 urte baino gehiago. Baina aitorrekin horre hasi ginen bisok sortu gen triatloi egokitu zaila edo arramia, eta behakin hasi, eta poliki-poliki, etorri zian Ainoa, etorri zian Xabi, beti esku bat botaten, nire arrebia, gurasuak. Orduan, poliki-poliki talde hori familia bihurtu zen. Danon artean, jota superrollo ona, eta azkenean hor talde lan hori, bai entrenamentutarako, bai lasterketetarako, da ezinbestekoa. Ze bestela ezingo neken, esan dako, ni nahiz ezer talde lan barik. Orduan, da hostia. Bai, aipatu duzu trantzizioak, ez? Trantzizioetan zuri lagundu egin behar zaizu adibidez uretatik irtetzen eta momentu horretan taldea ezinbesteko izango da, Joseba. Denpora danean. Trantzizioak dira bai ni lehenen guretan sartzeko, uretatik urteteko, janbaikera pasaileko, janbaiketik atletismoko zilera, atletismoko ziletik nire denpora danean. Hori gabitza didez federazioak inburka bat iten, ze konturatu bazinen Zumaian bertan beba ikusi izan ez, beste lasterkari bat eguela, eta zelako desberdintasun handixeuen beha eta nire artean. Eta gauz maila berdinean, PTCW batean, eta karo gugor gabitzan txitxikatik bai, lortzen duen fetrikin eta beste kategoria bat edo bintzat guri egokitutako ibilidatetia. Lehen ez dut, buru gorra nahizelako, azkenian lortu dut bukaketi hori, baina tetraplegia duen baten dako ogolako ibilidat ikia da oso zaila eta nik ulertu neke jende asko atzera botatia. Baina, igual, enbede distantzia horrek eta ibilbide horrek txikitsuak eta egokixoak jarri ezkeo, jende gehiago animauko zen, eta errealagoa izango zen podiuma, esateko modu batez, gaitz podiumari begira, baina errealidadera gerturatuko zen, jende igual gehiago animauko zen. Orduan, burka horretan bai. Horra aitorpen bat egin behar zaio ere, Zumaiako triatloi taldeari, ez da? Lehenengo triatloi egokitua antolatu dutelako haiek? Bai, Joseba Milibiari berriro mila esker, Zumaiako talde osuari, izan da txapelak entzeko gurekin jako lana, ze monumentala izan da, eta denpora danean izan dira zamurtasunak, ez? Hau hemen zela dako zue, o ze biharriuko zue, edo hau zela dako zue, edo denporak zela dako zue, eta horren arabera dan antolatu dagoe, eta izan da zoragarria. Eura Joseba gerturatu zen gurekin, ibilbide ikusteko bestia. Pena izan zen, azkenengo momentuan, justo trafiko arazoatik ezin izan gebela ibilbide oso rekorriduain higienioaketanik bestien berdina, baina bestela zoragarria. Joseba, azaldu duzu, lesionen ezaugarri batzuk azaldu dituzu. Holan, ez dakit, argiago da ulertzeko, zuk gorputzeko giharren 13%, ezta? Erabili ditzakezu? Hor azkenean desgaitasuna ikusten da, ez? Horre dauz azterketa batzuk, ikusten dena gorputzeko zematako zuen desgaitasuna, ez? Eta hor, nik, lehen zaten moan, zera lesio oso altua dan, giharren osati txiki bat erabiltzen dut, eta erabiltzen duten hori ez da eunetik euna bai. Osea, nirea dira, ezaten dena muskulo residual. Hau da, ez dakot nik besuak, ikusten besotzarrak, baina nik ez dakot injarreko dudan zainu inbiot lasterketetan eta egunerokotasunetan indar hori. Erresistentzia bai, nik erresistentzia landu neke, baina indarra ez, eta muskuluan euneko gutxi hortatik artean esplota biot hori bastante, orduan, beti ibili naiz horrekin kontuz. Eta adibidez, lasterketa baten zelan kudeatzen duzu hori indarbarik Entrenamentuak. Azkenean norberbean gorputza ezauketan fan. Osa, nik nire gorputza ezauketen dut, eta badakit noiz goixe joko dauen, eno noiz izaneken basta. Ordan hori ari baino lehen hau,
bajau, pistoia, manteniu, osea, bestela moan, baina pil bat zehatzau izan behar, nin jarbarik gehaten naiz, ja gehatu naiz. Lehen zan igual, ez dututa eta dozu gehiago, baina oin, da, como esan duzu, gorputza gehiago eta zetu geli, eta esan duzu, guazen, osea, enau kantzauta, enau hain kantzauta, baina ez da berantzuten, giharrak. Joseba Zubiñetierra zara, bertan zelako lana egiten ari zarete, kirol egokitu gabe ezagutzera emateko eta aukerak emateko, ezta? Bai, Atxintxika Baiarako taldea da, eta guk denpora ganean eta beti izaten duna osasuna eta integrazioa begira gabitzela lanean, ez da helburua lasterketak ikia. Baldin badatoz ondo etorritxa dira, ez? Baina guk Atxintxikatik, bai triatloi egokitutik, saietik, bai nahi duna larazi gentiari, gurpildun aurkixan dagoena, edo familixeri bai, gurpildun aurkixan dakon bat emati lagundu edo probau, edo nahi baldin hau, edo janbaik bat, edo atesmogozia bat, edo gurean ikustean adiaz nik zela inoten igari, zela izan da nire evoluzioa. Adibidez, oin elgetan, Fernando gurekin etorri zen aurrekoan piztinara ikustera aber zela egin igari, edo berak zaten hemen zela, ez? Osea, zela egin dozu. Eta hor gauzela edo zer gauzetarako. Osea, jendeak nahi bali mau eta albali modu lagundu, Atxintxika triatloi egokitu hor dago. Eta triatloia ezin dugu berba, duatloia egin dugu berba, zuk rugby egokitua ere egin duzu, ez daiz, zelako da rugby egokitua? Desberdina. Hori, rugby aurten ja lagain jot, ja nestan emuten bizimoduak. Ja birrotura muskularrukinen eta zenen, ja onaino. Rugby desberdina. Rugby da esplosiboa, talde kirol bada, hau bakarkako da. Orduan oso desberdina, oso desberdina. Polita, bai, oso polita. Eta ez dakiz zela dira, ikusin behar oso desberdina. Esaten duzunean gogorra, errugbia kirol gogorra da, eta errugbi egokitu ere gogorra, ez da? Errugbia azkenian da igual ez da hain entzuna, baina da, bota imagino, basketeko ziak moan, baina defensakin, zatik dana da kontaktuzkoa. Ezin ja pertsona bat bestia ezin ja ikutu, temporan izan bida zian golpiakin, blokeuak, rugbia. Eta, ezin izan duzu jarraitu, azkenean oin buru edekozu triatloietan, duatloietan, bai? Bai, triatloi, duatloi, musikakin behar gabitz, errabiltasunua bai, eta dana ezin nuen. Esan duzu musika, bateria jolea zara, Joseba? Bai. Motz taldean, zer da motz taldea zutzako? Motz, hostia. Motz taldea izan da niri asko erakutsi eta asko bizi barritu osten talde bat, ez? Hasi ginen poliki-poliki nik lehen bateixia jotenen, eta hasi ginen poliki-poliki txirli eta beste batzuk eskua botata, bateixia elektroniko bat erosi, berriro guante batzuk inventa, berzela ingeken, nahi iztia musiki alde batera, eta poliki-poliki nire etxean hasi ginen bateixia elektroniko horrekin zehoz egiten, berzino batzu, poliki-poliki nintzen nahi egiten kantu bukaketan, ipa dios. Poliki-poliki hasi ginen bat, bi, hiru, lau berzino, pinpan, eta beste batek bajistia txebik esan aztan, hostia, sonik irati, bajoa joko xuat, ez dakize, eta venga, barru. Eta terzian Pasku eta Imanol, eta azkenean bostok motz taldea sortu du, eta hor gabitz. Herri egunean behoku, oinatiko gaixetan, eta desberdin, hori bai. Hori ez dago inventauta, hori, bombua sampleauta, eta desberdina. Burueri bueltak emoten dotzezuz, Joseba? Bai, temporada danean. Gehatu nahi zingo, eta gehaketa manizkitza. Zelan egokitu duzu bateria hori, adibidez? Bateizia, jaula bat, itxinostan txominek, lehenko golpeko bateiziak, itxinostan jaula bat, eta jaula hortan kajia dakot lotuta, timbal badakot lotuta, txastona eta raita dakot bai lotuta jaula, eta gero nire gurpildun aurkixa ez mogoiteko, dakot beste jarria beste invento bat, txasizea lotuta. Eta gero guantetan, guante batzuk dakot baketia sartuta guantian, zaten nik ezinot baketia guatu. Orduan baketia dago guantian, guantia sartzen dut, baketa eta guzti, eta horrekin ibiltzen naiz joten. Baina berdira, nik goitxik, da nahi biot goitxik lana, ni etxokin nabil golpeuari, orduan. Ez da hain azkarra, lehen joten bezain azkarra,
Baina, guai dago. Eta bat egizia hori, nik iten dut, labur esan da, iten dut kantu dana idatzi, birletozte ideia bat, kantu dana idatzi iten dut ordenadorian, eta gero iten dut mute hau soinu dana, kenduta bombua, horretik jarretia txaston bat, seinale bat, eta dano bat eazten ga. Ordan dau bombua kanpotik, eta gero beste danan joten dut, eta europe bai. Beste mundua da. Punk doinuak. Punk, rock and roll, ez dakiz egin duen, etorri ikusi entzun eta zaidazu, Bueno, inu azkenean badeko zuez manaldi batzuk, ez da? Esan duzu oinatiko jaietan, eta gero beste batzen batean? Arrasaten uste dut azaroan 12an, uste dut gaztetxean, eta Gasteizeko bat lotzen gabitz, urtarrian bebai Gaztelekoan oinate joku, eta bai, poliki gaitz. Bueno, bukatzen joteko, Joseba, nik entzun zaituzu esaten, gurpildun alukin dauen jenteari adibidez, probatzeko kirol bategaz hasieran, ez da? Probatzeko batekin. Bai, eta ez probau edo piztinara, eske da hain askotan apurketia barrerak, ez? Urak, bildurro, igual askotan bakarrik uretara sartu eta urte. Baina, sentsazio hori ikusi, ez? Poliki, edo bizikletan bebai hartu, eta nik adibidez janbaikean, nik ezin lehen buelta oso baten bizikletei ez eran, pedalairi. Poliki, ez? Ikusi sentsazioa gorputza desberdin hau bestia. Bai, animateko. Posible da, lagundu eskeo, askotan ikusten du jentia bastante igual, entre comillas, ez, izorra dute esan duzu, baina ez, posible da. Jarri eskeo erronka bat, posible da, laguntasunakin eta burugorta izan da, baina eta talde lanakin, posible da. Bueno, asteburu honetan uste dut lasterketa bat Gasteiz inguruan, ez, dekozula? Bai, fango gara txintxika triatloi egokitutik, nahi du elan aldeko lasterketa bat korrela, eta bertan parte hartu, eta gure apoioa ebidintxo bat irakutzean, eta... Bueno, eta azkenengoa, Joseba, zein da urrengo erronka? Oin uretakoa gainditu dozu, zein da urrengoa? Urrengo erronkia, oinatiko gaixetan, jotia dela bestia. Zimaz, urrengo erronkia kontzertu hori, eta pausuz, bai, etorreko erronka gaixa, batzo piztinan hile gina barreketan, zein, urrengo ze erronka o bestia, baina, pausuz, oingo arnazia hartu eta etorreko dira, seguru etorreko dira geixo. Seguru baietz, eskerrik asko, Joseba. Bai, zuei. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txak!